La tasca asistente. Mundu Lasai, mailan dauden bueno. gatazka dute bai. Mundu mailan dauden gatazka sistemikoei erantzun lokal bat eman nahi dio eta oso esan behar dare bai oso proiektu berria dela. Orain dela urte terdi publiko egin zen eta orain dela bi urte terdi lantzen hasi zela. Beraz, oraindik proiektuaren hastapenetan gaude. Nahiz eta proiektuak bazuen aurretikan elementu asko nolabait martxan jarri zirenak azken urteetan esan dezakegu edo aurretikan, bai badago momentu kritiko bat edo puntu pixkate garrantzitsu bat pandemiarekin etortzen dena. Nik uste dut hau ez dela Hernaniko berezitasun bat, azkenean pandemiak erakusten du nolako ahula den gure sistema, guk ulertzen dugu azkenean kapitala eta bizitzen aurkako lehia batean aurkitzen garela, eta sistema eta gatazka sistemikoak hainbat badaudela, eta hoi guztiak nolabait pandemiarekin eta bereziki konfinamendu egoera horrekin azaleratzen direla, dosakontzen direla. Gatazka sistemiko horiek, kapitala eta lanan artekoa, gatazka patriarkala eta koloniala, gatazka ekosistemikoa, politikoa, eta nolabait hor aurkezpenen esaten dugun bezala pandemiak hori guztia ikustarazi edo azeleratu egin zuen. Nik uste dut ez dela asko azaldu behar, zenolako ahultasuna sentitu genuen momentu horretan, azkenean behar genituen hainbat eta hainbat gauza, izan gauza materialak, maskarien kasuan adibidez, o izan beste motako behar batzuk zaintzarenak esateagatik, nolako egoera kritikoan, nolako ahultasun egoeran aurkitu ginen olako pandemia eta virusa etorri zenean, ez? Orduan nolabait hortikan konfinamendutik ateratzerakoan nik uste dut ematen dela hausnarketa bat, esan bezala ez da soilik Hernanin baizik eta hainbat eta hainbat lekuetan, eta Hernanin hasten da planteatzen aurretikan existitzen ziren esperientzia horiek nolabaiteko eraldaketa bat planteatzen zutenak, sistemarekiko eraldaketa bat planteatzen zutenak, ba forma eta garrantzi gehiago eman behar zaiela, eta nolabait hori artikulatu behar dela proposamen integral eta estrategiko baten baitan. Hor ere garrantzitsua da esatearena azkenean Hernanik badituela baliabide ezaugarri batzuk azkenean posible egiten dutenak Hernani Burujabe bezalako proiektu bat artikulatzeko. Indar munizipalista bat badago udaletxean eta horrek aurretiko esperientzia bat ekartzen du eta gaitasun bat horrelako prozesu politikoak sustatzeko. Badago ekonomikoan ere bai indarra handia eredu kooperatibo edo eredu alternatibo batzuk sustatzen duten ehun ekonomiko batena, eta badago maila sozialean ere bai, ba herritar antolatuak, herri mugimendua aberats bat posible egiten duena Hernani Burujabe bezalako egitasmo herritar bat sustatzearena. Zeren ez dut aipatu eta hori ere garrantzitsua da hasieratik nabarmentzea, Hernani Burujabe herri proiektu bat da. Udalak esan dezakegu lidergoa izan duela, baina hasieratik herritarrak inplikatu nahi izan dira, eta ez soilik inplikatu udalaren lidergopean, baizik eta nolabait ahaldundu herritarrak boteretu eta botere espazio horiek konpartitu horrengo minutuetan azalduko dudan moduetan. Kapitala eta bizitzen arteko talka horren aurrean, Hernani Burujabek planteatzen duen paradigma lurralde burujabetzarena izango zen. Azkenean, eredu alternatibo bat eraikitzeko proposamena litzake lurralde burujabetza. Eta lurralde burujabetza definitzeko nolabait esaten duen Hernani Burujabek da
proposatu behar dela eredu bat, nun baliabide jakintza eta prozesuen inguruko jabetza, erabakimena eta ekiteko gaitasuna herriari eta komunitateari bueltatuko zaiola. Azkenean, gure bizitzak sustengatzeko hainbat eta hainbat gauza, eta esan bezala pandemiak hori nolabait mai gainean jarri zuen, o nolabait indartu zuen sentsazio hori, ez garela gure bizitzen lurraldeak, herriak ez dira beraien bizitzen jabe edo beraien bizitzen gauza garrantzitsuenak erabakitzeko gaitasunik ez dutela, eta ekonomiaren, merkatuaren, erakunde publiko transnazionalen, edo enpresa pribatu transnazionalen, edo erakunde publiko makroen pean daudagoela guzti hori, eta horreri nolabait buelta bat eman behar zaiola, eta lurraldeek, herriek, berreskuratu behar dutela boterea, beraien bizitzearako ezinbestekoak diren gauza horiek artikulatzeko, jabetzak berreskuratzeko, eta erabakimena izateko. Eta hau azkenean... So important for us. And this happens in many different sectors, in food, energy, telecommunication, and everything I mentioned. Sustengatzeko, eta kasu gehienetan ez daude gure esku, esan bezala transnazionalen, bestelako eragiero akunde batzuen mesedetan o interesenpean funtzionatzen dute. Orduan planteamendua da sektore estrategiko hoien kontrola berreskuratzea eta iruki baten forman antolatzia berreskurapen logika hori. Esan bezala, udaletxeak, erakunde publikoek badute beraien ardura guztiontan, baina ezinbestekoa da Hernani Burujaben herria bera, eta baita ere ehun ekonomikoa, bereziki ehun kooperatiboa edo ekonomia sozial oinarritzen dena. Azken bakoitzak badu paper bat, herriari dagokio nolabait, herriaren mesedetan egingo den planifikazio bat egitea, herrien interesak eta perspektiba edo plangintza bat jarraitzea eta horrenpean antolatzea. Udaletxari dagokio baliabideak berreskuratzea, baliabideak publifikatzea eta interes orokorrak zaintzea, eta ehun ekonomikoari dagokio azkenean berreskuratzen diren baliabideak eta herriaren planifikaziopean jartzen diren logika horiek implementatzea edo proiektuen kudeaketa egitea. Eta hau aipatutako hainbat eta hainbat sektoretan. Hemen agertzen dira Hernani Burujaberen baitan lantzen ari direnak, zaintza, elikadura, energia, telekomunikazioak, merkataritza, lana, kultura, bioanistasuna, etxebizitza eta ziurrenik beste batzuk egon daitezke ere logika berdinean artikulatzen direnak. Eta horreri gaina jartzen zaizkio zehar lerro batzuk kontutan hartu behar dienak sektore. Hernaniko kasuan edo Hernani Burujabeko kasuan direla euskera, parekidetasuna, kulturanistasuna, iraunkortasuna eta bar. Orduan guzti horri erreparatu behar zaio sektore, azkenean bermatzeko herritar guztientzako mesedetan eta azken finean bizitza sustengurako interes batean egiten direla sektore egiten diren politikak. Hau azkenean badu lurralde burujabetzaren planteamenduak badu nola baiteko plasmazio bat planifikazio publiko herritarra litzakena. Planifikazio publiko herritarra bada nolabait merkatuaren logika apurtzea eta bizitzen sustengurako herritar guztien mesedetarako politikak egitea eta sektore horiek, behar horiek artikulatzea horien arabera. Azkenean ekonomia planifikatzea eta ekonomiaren planifikazio hori erakunde publiko eta herritarren artean egitea. Horrek azkenean badu sekulako konotazioa bizigaren sistemarekin alderatzen badugu, azkenean merkatuaren logika apurtzea ekartzen baitu. Claro, hau gutxinakako prozesu bat da,
eta denboran pausoak ematen ari da hau nolabait artikulatzeko, eta nolabait metodologia bat planteatzen du Hernani Burujabek guztia honekin azkenean aurrera pausuak emateko. Publiko herritarra bada ere bai, azkenean apurtzen du pixka bat erakunde publikoen ohiko paperarekin. Erakunde publikoak bizigaren sistema kapitalistan nolabait merkatuaren pean daude eta nolabait berbanatzen dute alduten heinean edo kasu batzuetan egon daitezken o mitigatzen dituzte egon daitezken desberdinkeriak, baina kasu honetan esaten ari garena da erakunde publikoa herritarrekin batera planifikazio bat egitea eta erakunde publikoak baliabidea jartzea planifikazio hori aurrera eraman ahal izateko, beti ere esandako bizitzaren herrien interesen arabera. Orduan azkenean bada nolabait ekonomia eraldatzeko, eredu ekonomikoa eraldatzeko planteamendu bat, eta baita ere eredu gobernu ereduak edo demokrazia, ezagutzen dugun demokrazia eredua eraldatzeko planteamendu bat. Eta hemen agertzen da pixka bat nolako estrukturak, nolako markoak sortu diren planifikazio publiko herritar hori aurrera eramateko. Batetik baditugu sektore bakoitzean talde sustatzaile batzuk, herritarrez osatuak direnak, proiektu batzuk planteatzen dituztenak edo kezka batzuk planteatzen dituztenak. Herritar horiek udalarekin batera elkartzen dira periodikoak diren mai batzuetan, mai sektorialak deitzen ditugunak, eta bertan plan estrategiko konpartitu batzuk garatzen dituzte. Elikadura plana, telekomunikazio plana, energia plana, eta bar plan horiek jada herritar antolatu eta udalen arteko elkarlanean sortutako plan batzuk dira. Eta gainera herritar antolatu horiek kasu batzuetan hartzen dute forma ekonomiko bat, nolabait. Gero ikusiko dugu sektore hori nola zenolako forma duen. Eta orduan azkenean mai sektorial horietan aipatutako hiru erpinetako erakundeak edo eragileak badaude planifikazio hori aurrera egiteko lehendabizi eta planifikazio horren implementazioa eta jarraipena egin ahal izateko. Bestalde batetik badugu burujabetzen foroa, herritarren foroa dena. Hernani Burujaberen baitan Hernani Burujabe sustatzeko herritar talde bat sortu dute bai, nolabait beraiek badute paper propio bat herritar bezala azkenean hainbat alorretan aritzeko, eta beraiek deituta burujabetzen foroa sortu da, nun sektoretako herritar desberdinek parte hartzen duten, eta nun ikuskatzen duten eta planteatzen duten ere bai Hernani Burujaberen norabidea. Eta azkenik, eta orain eta gero pixka bat azalduko dugu hau gehiago, burujabetzen kontseilua sortzeko prozesuan gaude. Burujabetzen kontseilua, hiru erpin horiek, herritarrak, erakunde publikoak, eta sektore ekonomikoa edo mai sektorialetako ordezkariak elkartuko dituen organo izango da, Hernani Burujaberen zuzendaritza papera izango duena. Bertan, plan sektorial guztiak aurkeztu beharko dira, konpartitu beharko dira, lehentasuna jarri beharko dira, eta nolabait, hiru erpinek osatutako gobernu markoa osatuko dute Burujabetzen kontseiluan. Hau da pixka bat azaldu duena eskema batean, erdian ikusten ditugu sektore dauden mai guzti horiek, alde batean daukagu nolabait udala eta udal ordezkaritza mai guzti horietan bermatuta dagona zinegotzi edo dagokion teknikarien bitartez, eta bestaldean daukagu burujabetzen foroa nolabait herritarrak antolatzen direla edo herritar bezala Hernani Burujabe herritar taldea bidea elkartaren baitan, edo sektore sortutako proiektu edo eragileen baitan
eta hoiek ere bai bat egiten dute mai sektorial hoietan. Eta goiko partean nolabait guztiari ikuspegi estrategiko bat eta jarraipen bat egiteko organoa, ba burujabetzen kontseilua litzakena. Azkenean igual orain arten zerbait nahiko osea antolake bat batetaz aritu naiz batez ere eta hon ikuste dut bereziki garrantzitsua dela zeren uste dut bai Euskal Herrian eta bai hainbat lekuetan aurkitu ditzazkegu proiektu eraldatzaileak sektore batetan edo bestean eta esango nuke Hernani Burujaberen diferentzia ezagutzen ditugun hoiekiko badela nolabait metodologia bat sortzen ari dela sektore guzti hori artikulatzeko eta plangintza estrategiko orokor eta integral baten baitan kokatzeko. Ez gaude hitz egiten soilik elikaduran egiten den proiektu batetaz edo energian sortzen den energia komunitate batetaz, baizik eta guztia artikulatzeko dagoen planteamendu batetaz eta horrek ematen dio indarra eta sortzen ari garen, azkenean prozesu bizia da, baina sortzen ari garen metodologia hori bada Hernani Burujaberen ezaugarri garrantzitsuenetako bat. Edo nola ere, metodologia hori, proposamen integral horrek ez luke zentzurik, sektore proiektu konkretu batzuk ez balira. Eta kasu honetan, naiz eta hurrengo jardunaldi presentzial horietan, segurazki aukera egongo da hauetako batzuetan behintzat sakontzeko, bai parte hau nahi nuen ere bai aurkezpenean egotea dimentsioa pixka temateko proiektuari. Baitugu proiektuak hainbat sektoreetan, energiaren kasuan energia komunitatea sortu da eta Enercom kooperatiba sortu da energia komunitate horren kudeaketarako, autokontsumo partekatutako instalazioak udal eraikinetan jada hasi dira ezartzen eta hoiek zerbitzua energia ekoiztuko dute eta energia bideratuko dute Hernaniko hainbat eta hainbat herritarrei. Energia bulegoa sortu da ere bai aholkularitza emateko trantsizio energetikoaren baitan. Elikaduraren kasuan ekoizleen elkartea sortu da, enase deitutakoa. Beraiek praktikaldiak eskaintzen ari dira, azkenean beraien misioa bada ere bai ekoizle berriak integratzea nekazal munduan, praktikaldiak eskaintzen ari dira eta beste eragile batekin batera nekazal eskola ere bai sustatzen ari da eta martxan jarri da Hernanin. Lurren publifikaziorako politika bat eta aurrekontu bat ezarri da, lurrak erosteko eta nekazaritzara bideratzeko, azkenean enase eta beste eragile horiek sortzen dituzten edo nekazari berri horiei lurrak emateko asmoz. Kontsumo elkarte bat sortu da eta herri lur deitutakoa eta denda bat bertako produktua saltzen duena sortu da, zeinak okerrez banago 200 bazkide inguru ditun. Transformazio zentro bat jartzeko pausoak eman dira eta datozen hilabetetan martxan jarriko da bertako produktua eraldatu, transformatu eta banatu alizateko. Banaketa sistema bat martxan jarriko da ere bai, eta asmoa badago kilometro zero marka bat sortzeko guztia artikulatuko duena. Telekomunikazioetan ere bai aurrera pausoak ematen ari dira, kasu honetan landagunetarako internet konexioa enpresa publiko kooperatibo publiko komunitario baten bitartez eskaintzeko instalazioak ja sortu dira eta ja da zenbait pertsonek horren bitartez lortzen dute konexioa eta badaude ere bai zuntz optikoa zabaltzeko egitasmoak, azkenean nolabait telekomunikazioen mundua erabat pribatizatua dagolako eta legeak uzten duen zirrikituak aprobetxatuta azpiegitura hori kontrol publiko herritarraren baitan kokatzeko. Zaintzan ere bai proiektuak martxan jarri dira, auzo zaintza proiektua, zeinak akompainamendu zerbitzu bat eskaintzen duen hainbat auzoetan bakarrik dauden pertsonei akompainamendu eta gizartean
berrintegratzeko nolabaiteko planteamendu bat egiten duena, hau Maite Lan kooperatibarekin egiten dare bai, zaintzaile profesionalek sortutako kooperatiba bat badela, eta baitare zaintza plataforma herritarra edo herritar taldea sustatzeko pausoak ematen ari dira, nolabait zaintza herritar guztiok guztion implikazioa sustatzeko. Etxe bizitzan ere bai pausoak ematen ari dira, etxe bizitza bulegoa sortzeko lanketa abiatu da eta etxe bizitza komunitarioen proiektuak ere bai aztertzen ari dira. Igual esatearen ere bai, azkenean sektore guztiek nolabait antzeko funtzionamendu bat baldin badute ere, antzeko metodologia bat baldin badutela, bakoitza momentu desberdin batean dago eta sektore batzuk oso garatuak daude eta aldiz beste batzuk beraien astapenetan daude. Bioaniztasunan inguruan ere bai lanketa bat egiten ari da, bioaniztasun talde herritarra sortu da, Sagarreta, hor ere bai baso lurrak berreskuratzen ari dira bestelako politikak planteatzeko, bestelako basoen ustiak eta dokudeak eta planteatzeko, eta bioaniztasunaren gaian hainbat ekintza eta ikerketa burutzen ari dira ere bai. Eta azkenik monetarena, sektore bat baino nolabait sektore guztiak artikulatzeko bokazioa duen eki moneta soziala implementatu eta tokikoa implementatu da Hernanin. Momentuan merkataritzan batez ere inpaktu handia izaten ari duena, baina nolabaiteko bokazioa duena sektoren arteko artikulazio bat egiteko eta azkenian nolabait ekonomia berlokalizatzeko baliagarri izan daitekeen tresna bat martxan jartzeko. Sektore azkenean lehen aipatutako organigrama orokor horretan sortu da beharra nolabait ere bai hizkuntza edo lenguai aman komun bat planteatzeko. Azkenean badago sektore eragile desberdinak daude beraien sektorean edo beraien proiektu konkretuan pausoak ematen, baina lehen esan bezala marko konpartitu batzuk daude, burujabetzen foroaren kasu herritarren artekoa edo erpin guztiak batzen dituen burujabetzen kontseilua. Eta beharrezkoa da eta izango da oraindik ere gehiago etorkizunean nolabait adierazle batzuk izatia sektore bakoitzaren jarraipena egin ahal izateko eta sektore batean ez dagoena ulertzeko ere bai eta neurtu ahal izateko zenolako inpaktua izaten ari den bertan eramaten ari diren proiektuak. Horretarako sortu ditu adierazle batzuk neurtzen dutenak nolabait sektorearen egoera gobernu ekosistemari dagokionez, neurtzen dutena zenolako inpaktua izaten ari duen sektore horretan burutzen den proiektu bakoitza eta neurtzen duena ere bai aipatutako zehar lerroak euskera, berdintasuna, insertzio soziolaborala eta bestelakoak zenolako inpaktua edo zenolako lanketa egiten ari den sektore horretan. Hemen infografia hauetan ikusi daiteke pixka bat, ikusi daitezke 2022ko datuak, sektore, eta adierazle horiek nola baitek garatuagoak dira, baina hemen pixka laburpen bat horrena ikusten dugu, eta azkenean hau baliagarria izango da etorkizunean, sektoren arteko hizkuntza hori, sektoren arteko elkarrizketa hori bideratzeko, eta azkenean norabide orokor horretan hartu beharreko erabakiak modu antolatuagoan eta sakonagoan hartu ahal izateko. Besteak beste, aurrekontu Hernani Burujabetzaren aurrekontuei dagokionez, lehenesteko elikaduran proiektu hau edo zaintzako beste ekintza gura lehen etxi barren. Hau pixkat pasatuko dut. Hemen ere bai datu hauetan kontutan hartu behar da
Hernani Burujabe urte terdi daramala martxan, hau 2022ko datuak direla, eta segurazki 2023ari begira, baskoz datu potenteagoak izango direla, zeren proiektu asko 2022aren amaieran jarri ziren martxan, batzuk ere 2023an martxan jartzen ari dira. Garrantzitsua ere bai, pixka eta aipatzea aurrekontuak, hau aurkezpena baino lehen konturatu naiz, ez dela definitiboa, zeren aldaketak egon dira, hau litzake Hernani Burujaberen aurrekontua 2023ko finantziazio iturri nagusia, finantziazio iturri nagusia udala bera da, baina jada sektoretan martxan jartzen ari diren proiektuak, berein bestelako finantziazio iturriak bilatzen ari dira. Orduan, hor Foru Aldundiaren finantziazio lerroak lantzen ari dira ere bai, eta bestelako batzuk, fundazio edo bestelako erakunde batzuenak. Eta hemen agertzen da, 2023ko aurrekontua, 1.000.000 euro baino gehiagokoa da, baina lortutako finantziazio, kanpoko finantziazio batzuei esker, segurazki hori baino desente gehiago izango da. Eta azkenean, bueno, pues, erakusten du pixka bat, zenolako dimentsioa duen Hernani Burujabek Hernaniko politika publikoetan. Eta sektore pixka bat zein zenolako banaketa egiten du. Bale, bukatzeko, ez nola oso gaizki, ez? Bale. Bukatzeko pixka bat, zeintzuk ze erronka ditugun aurrean. Berriz ere azpimarratzea hori. Urte terdi publiko egin zenetik, 2021ko urriaren batean egin zen publiko Hernani Burujabe, orduan proiektuaren oso hastapenetan gaude. Momentu honetan planteatzen alditugun erronkak, Burujabetzen kontseiluaren eraketa prozesuan gaude, esan kontatu dizuedan bezala, planifikazio publiko herritar organo nagusia izango da, eta horri forma ematen ari gara. Burujabetzen kontseilua araututako kontseilu bat izango da udalaren baitan, baina haratago joango da ere bai, nolabait horretan ordezkaritza bat izango dutelako herritarrek eta mai sektorietako proiektu sozioekonomikoek. Eta esan bezala, organo hau izango da nolabait plangintza estrategikoa, jarraipen orokorra, eta planifikazioa egiteko gune nagusia. Bestetik, beste erronka bat inpaktuarena da. Azkenean, eta hau ere bada nik uste dut Hernani Burujaberen berezitasun bat, berezitasun edo, bai, erronka bat, azkenean ari gera esaten, eta hori aurkezpenaren hasieran esaten nuen, bizitzen sustengurako ezinbestekoak diren esparru horiek lantzen ari direla. Azkenean hori lantzen ari bagara, helburua izan behar du, azkenean impacto bat izatea herritarren eguneroko bizitza horretan, ez? Orduan, hor, helburua inpaktuari dagokionez, 20.200 biztanleen gana heltzea litzake, ez? Azkenean, 20.200 biztanle horiek, Hernaniko populazioa direna, izatea ziurtatua, beraien energia beharrak, beraien zaintza beharrak, beraien elikadura beharrak, eta horiek modu alik eta burujabe hauan. Orduan, hori bada inpakturako erronka hori, erronka nagusietako bat, oraindik proiektuaren hastapenetan egonda urruti gaude zenbaki horietaz, baina aldi berean ikusten da martxan jartzen ari diren hainbat proiektuek izan dezaketela gaitasuna jende askorengana heltzeko. Orduan hori hurrengo urteetan ikusiko dugu, eta kaso baldin badago aukera berriz ere proiektu
proiektuaren berri emateko gaur hemen zaudetenei, ba ikusiko dugu zen nolako rekorridoa indugun zentzu honetan, baina bai esan daiteke gaur egun, ba aukerak egon daitezkela, ez dakit urrengo hemendikan urte batzutara gutxira 20.000 berrun hoiengana heltzera, baina bai nik uste dut jende kopuru handi batetara iristea Hernani Burujabe beren baitan lantzen ari diren proiektu hoien bitartez. Beste erronka bat zeharlerroena da justizia soziala, genero berdintasuna, arrazakeriaren aurka eta euskera. Hemen nik uste dut proiektuaren hasieratik presente dauden zeharlerro batzuk presente dauden kontu bat badela, baina egia da batzutan ez dugula oraindikan nahiko asmatu hau lantzeko moduan. Sektoreetan eta ikusten zenuten ez, adierazleetan eta agertzen da pixkat zer egiten ari den zeharlerro hoien baitan, baina segurazki asko eta asko sakontzeko eta asko dago egiteko Hernani Burujaberen baitan agustia lortzeko eta hemen zalantzari gabe pausuak eman beharko dira. Eta beste azken erronka auzoena edo pixkat eskala kontuarena da, azkenean Hernanik 20.000 biztanle izan da auzoka funtzionatzen du egin handi batean, auzo asko daude eta auzokako antolaketa bat dago behintzat Hernaniko eremu horietako batzuetan, auzo elkarteak daude ere bai, auzo mugimenduak, eta iruditzen zaigu eta Hernani Burujaberen erronketako bat bada ere bai, nolabait auzo eskala hori kontutan hartzea Burujabetzen kontseilua eta planifikazio publiko herritar horreri begira. Azkenean proiektu batzuk nolabaiteko implementazio asko sargiagoa izan dezakete auzo eskala batean, eta adibidez auzo zaintzari dagokionez auzo konkretu batzuetan egin dira froga pilotuak, baina jarraipena eta inkluso planifikazioa ere bai auzoetatik egitea oso interesgarritzat jotzen dugu, azkenean auzo batean gobernu lokal eredu nolabait sakonagoak implementatzeko aukerak egon daitezkelako jada existitzen diren eragile hoien bitartez edo egon daitezkeen berriekin auzo eskala, auzo ezagutza eta parte hartzerako aukera gehiago eskaini ditzazkelako. Orduan hor badago ere bai erronka bat nolabaiteko integrazioa emateko auzoenak Hernani Burujaberen baitan eta Hernani Burujaberen egituren baita. Eta honekin azalpena bukatzen dut eta bergalderak erantzuteko gai nahi zen.